lehendabizikoz esto independentziaren tsunamia ez dakit oso horrela dan. Eta ez dakit atorren Kataluniatik edo Madrietik. Esan nahi dut, oraindik ikusteke dago, azken garai hauetan gratu dana eta kalera atera dan jendetza hori epe laburrean norantza joango den. Esan nahi dut, ikusteke dago, ia hau guztia aprobetsatuko duen masek batetik diru zera bat lotzeko, kontzertu bat lotzeko Madriekin, eta horrek ia gutxi gara bera, Katalunian atera den ezin egon hori apalduko duen, edo politikoki egituratuko dan kalera egiten zen jende hori ziu estan nun bait. Hori ikusi gabe dago, alegia ez dakigu zenbateko rekorrido daukan Katalunian ikusten ari garena. Baina, paradogikoki, Kataluniatik espalin badator edo espalin badakit etorriko ote dan, Madrietik bai, Madrilen erantzuna izan da manualeko erantzun bat, alegia egin dute egin behar ezten guztia. Eta jarraitzen dute egin behar ezten guztia egiten. Ez dakit, Madrileko prentsa, Madrileko edabideak, TDT Party, oso rutik ezagututa ere nabaritzen da jadanik boomerang efektu hori lortuta daukatela. Eta horrek esaten duen Madrilen hain dira horrela, hain dira aztapotroak, ezen eta Bartunati baino agian tsunamia Madrietik etorriko zaigu.